Jarraitu izutzen neguminak. Egunetik egunera argi gehiago dago hodei ertzean. Atzean ari da iluntasun garaia geratzen. Loraldia dakar eta hona hemen 2022ko edizioaren nondik nora. 8. edizioa hastear da. Martxoaren 7tik 27ra izango da aurten. 20 egun Bilboko bihotzean, 26 ikuskari, 110tik gora sortzaile tauletan, 14 areto eta ikusmin handia. Euskal kultura garaikidea hemen da. Loratuko da garai latz honen arrakaletatik. Hautsi zen Anfora. Orain dela 4 hamarkada iraganarekin apurtzeko erronka hartu zuen Pots bandak. Loraldiak erronkari jarraipena eman nahi izan dio. Gaur ere bizar izango da. Geroari begira dator loraldia. Begikatea garela ahaztu ezpaitugu. Utopiak laguntzen gaitu ibiltzera. Hautsi da Anfora kontzertuan Etiopiako poema musikatuak berriz ere entzungo ditugu. Seguru berriro ere zirrara sentituko dugula. Dabilen harriak ezpaitu goroldiorik lotu. Eguneroko bizitza ikasa bezalako labexo morrua isurtzen hasi zenean etengabe. Gu hemen geunden, artista batzuk, musikari batzuk, idazle, poeta batzuk hemen geunden. Eta hemen bertan piztu genuen kometa bat. Eta kometa hori orbitan jarri izan, orbitan dabil, ez da urtero pasatzen Euskal Herritik, baina urten pasako da. Eta pasatze horren seinale izango da, hautsi da Anfora, diskoaren aurkezpena, bigarren aurkezpena, edo enegarren aurkezpena. Urtero, bestelakoa ezberdina da loraldia. Etengabeko berritzelan honetan, espazioak zabaltzen ditugu. Aurten nabarmena da gazteen sormen arrobia. Bilboko Zorrotzaurreko irlara abiatu gara eta lantegi zahar batean loraldia terminala irekiko dugu. Gazteentzako plaza izan nahi duen espazio honek, graffiti, beatbox, dantza, literatura, teatroa, folk, pop elektronikoa eta DJ eskainiko ditu. 21. mendeko Anforak apurtu nahi dituztenek hemen dute aterpe. Loraldia terminalak martxoaren 12an, larunbata osoan zehar, 12 orduko programazioa eskainiko du. Arrizko herri honen arrobia zaintzeko konpromisoa hartu eta urtetik urtera esperimentazioa eta kimu berriak deskubritzeko gunea sustatuko dugu. Lurra ureztatua daukagu, ongarriz bete-betea, hasia ereinda dago, betor loraldia beraz, Euskal sortzaileen usta oparoa guztion eskura jartzera eta plazaren erdira ekartzera. Egia esan danetarik daukagu festival honetan. Disiplina ugaritako artelanak, kulturlanak guztion eskura jartzen dauzkuz. Eta gainera, bai hasi berrienak, baita ere pertsona ibilbide luzekoenak, danetarik dugu eta danetaz gozatzeko aukera dugu. Sortzaileak egindabe bereien lana. Jarri dauzku ez eskura, egindako produktu eta ekimen guztiak. Orain guretzan da, erakundeona guzti horri bultzada emoteko. Herritar guztiona, guzti hori konsumitu eta hortaz gozatzeko. Eta sortzaileen lana behar dan tokian aitortua eta eskertua jartzeko. Gure aldetik, Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik, gauza pare bat baino ez. Sortzaile guztiei, 1000 esker bihotzez, egoerarik latzenean ere, gauzak txarren egon diranean ere, oztopo guztien gainetik zuen sorkuntza lana etenbarik bultzatu dozuelako eta gure eskura jarri dozuelako. Loraldiari eta loraldiaren ondoan egon diran antzerako beste ekimen batzuei, baina bereziki oraingoan loraldiari eskerrik asko beste urte batez garen hori eta izateko daukagun aukera aberats hori
erdigunera ekartzeagaitik. Eta beste gauza bat, herritar guztioi, mesedez, hurbildu, kontsumitu eta aitortu sortzaileen lana, disfrutatu lan guzti horreitaz, eta besterik ez, animo, loraldia badator, datorrela baita ere gizarte hontarako baketa da lasaitasun pizkat pandemia eta gaixotasun guzti horreiri dagokienez, eta hasi gaitezen benetan aretoak betetzen eta benetan geure barneak kulturaz osatzen. Andere begietan jarrita Eulalia Abaitua aurkitu genuen historian, Bilboko argazkilaria handia, gure memoriaren gordailua sortu zuen aintzindaria. Oroimena garela akordatzen naiz, oroimena ala ia ezerrez idatzi zuen Joseba Sarnaindiak. Memoria egiten du berba loraldiak sortu duen antzeslan honek. Mira adi izendatu dugu, Eulalia Abaituari diogun miresmena adieraziz. Loraldiaren produkzio propioa da. Arriagan estreinatuko dugu Ane Pikaza aktorea eta Maite Larburu musikariaren eskutik. Arriaga ondoren, Eulalia Abaituaren memoria herriz herri abiatuko da. Tira aurten loraldian eta plazerra handiz espektakulo berri bat eskaini ahal izango dugu. Eulalia Abaituari egindako omenaldi eder bat, audiovisualak eta musika zuzenean ere edukiko dugu. Eta nik uste emakumeek ere gure txokoa bilatzearen alde eskainiko dugu Eulalia Abaituaren omenaldi ederra hau. Espero zuen gustokoa izatea eta hor txeukiko gaituzue martxoaren 15ean Arriaga Antzokian. Muxo handi bat. Literatura eta musikaren sorkuntzaren brankan diren 11 sortzaile batu ditugu edizio honetan. Alain Agirrek, Amaia Lasak, Usue Alberdik, Olat Salvadorrek, Li Bernandok, Irati Jimenezek, Maio Jenartek, Isia Rosasek, Alaia Martinek, Maribel Aiertzak, Itxiar Ugartek, Maria Osesek, besteak beste, loraldian loratuko dute euren azken sormen lilia. Begirada panoramikoa duen eskaintza, begirada anitza eta gaurkoa. Aurten ere, Bilbok Loraldia Festivala hartuko du. Martxoan, Loraldiak erreferentzia bihurtuko du Bilbo kulturaren esparruan disiplina guztietan. Iaren 7tik 27 arte, gure uriko txoko guztietatik musika, dantza, antzerkia eta ikus-entzunezko produkzioez gozatzeko parada izango dugu. Bilbon kulturaz gozatzeko izugarrizko aukera dugu aurrean. Loraldia Festivalari esker, euskal kulturaz gozatzeko aukera ezin hobea dugu. Izan ere, Loraldia Festivalean euskaraz sortutako eta garatutako hainbat kultura adierazpen bildu dira. 8 edizio garatu ostean, Loraldia tresna itzela bihurtu da euskaraz sustatzeko hain garrantzitsua den kultura sektorean. Are gehiago, festivala kultura bera dinamizatu eta laguntzeko tresna bilakatu da. Egia da, pandemiak ez dizkigula gauzak erraztu, baina Bilbok ez du behin ere bizigogoa galdu, eta kulturak eta loraldiak izugarri lagundu dute biziari eusteko alegin horretan. Beraz, eskerrik asko Loraldia Festivala egiten duzuen guztioi. Eta bilbotarrei zein kanpotik datozenei, loraldiaz eta euskarazko kulturaz gozatzera animatu nahi zaituztet. Geure artean da jadanik euskal kulturaren loraldia. Kultur erreferente dirdiratzuak bildu ohi ditugu festivalean. Aipatu bezala, Bernardo Atxagaren eta Ruper Ordorikaren hautsi danforak irekiko du atea korrika kulturalarekin elkarlanean. Korrika kulturala aurkeztuko dugu gaur, Derion, baserrietzean, eta ependike aipatu nahiko genuke bereziki, aurten ere elkarlana burutu dugula loraldiarekin. Loraldiak hautsi danfora ikuskizuna eskaini digu, Ruper Ordorikan lehenengo dizkan oinarritutakoa, eta nahiko genukena da Euskal Herri osoan zabaltzea. Badakigu Bilbon, Zenperen, Elgoibarren, Ibarren, Oreretan
eta Gasteizen izango dela, eta hori zer nahi duguna, bultzatu, sustatu eta elkarlana bultzatu loraldiarekin batera. Laboa berriro ere gurean da. Lekeitiotik egan du izen esperimentazio ikuskizun honek. Bidegurutze honetan, ensamble kuraiaren musika garaikidea, Magi Oienarten boza miresgarria eta Elektrarten arte bisualak. Walt Whitmanen belaroztoak ere gogora ekarriko ditugu orain dela 40 urte luze Txomin Artolak burutu zuen lanari esker. Kantariaren semeak, Hurbil Artolak, banda bat osatu du eta Maia Lasa idazleak poeta amerikarraren poesiari gorazarre egingo dio. Eta sekulako festa antolatu dugu kafean txokian Fermin Muguruzaren kantekin. Juancho Arakama, Labazu eta Jon Celestino aintzindariek Muguruza komandantearen soinu banda berrikusiko dute. Euskalduna naiz eta harro nago ozenki adierazi arte. Badauzkanta batzuk sekula ez direnak inoiz ahazten, ez? Dauzenak hor zure buruan, behin eta berriro, trakama-traka denbora guztian, hor errepikatzen direnak. Aizue, heldu da momentua oholtzara bueltatzeko. Martxoak 26 Bilboko kafean txokian Muguruza manifest jaialdia. Baso naiz eta gonbidatzen zaituztet etortzera. Artista pilo egongo gara oholtza gainean zua zaintzen. Ikusten gea. Dantzak badu leku nabarmena 8. edizioan. Aukeran dantza konpainiak migratzaileak estrenatuko du. Ahati konpainiak berriz 10. urteurrenean Ur izeneko dantza lana Guggenheim Bilbao Museoko atrioan plazaratuko du. Eta azkenik, loraldia terminalean, Kresala taldeak artea eta dantza garaikidea uztartuko du, Mihisean dantza izeneko koreografian. Esperientzia digitalean galdera bat plazaratuko dugu. Nola gainditu iparra eta hegoaren arteko gure muga? Bozak, esperientzia digital honetan, 4 sortzaile batuko dira. Lider Nando, Magi Oienart, Itziar Ugarte eta gidari lanetan Maialen Arzaiuz. Online jarraitzeko aukeraz gain, Guggenheim bertan emozionatzeko aukera eskaintzen du. Kantuka eta kontuka arituko dira, ikusleek bide digitaletik parte hartzen duten bitartean. EITB-ren eskutik, Bozak, esperientzia digitalak, Bilbotik haratago edatzen du loraldia. Egunon deneri, Johan Etxebes naiz, Iparraldeko Eskual Kultur Erakundeko zuzendaria. Poste naiz, aurten ere Loraldia Festivalarekin dugun partaidetzak fruitu politak ekarriko baititu. Agurtu nahi ditut, Imanol, Amaia, Mikeldi eta Loraldiko kide guziak eta haien fedea. Garai lainotsu eta dudakor hoietan, hainitzek gibel egiten dutelarik, Loraldiaren antolatzeko eta garatzeko gogoa atxikitzen baitute. Aurten ere programazio aberatsa, hainitza eta xerebrea. Hortan, azpimarratu nahi nuke Iparraldeko artisten presentzia. Magi Oienart lehenik, xibotar kantari ospetsua bere musikariarekin, Jeremy Gahat, biak agertuko baitira martxoaren 13an, Maialen Arzaiuz bertsolari finarekin. Martxoaren 15ean berriz, Magi Oienart etorriko da Mikel Laboaren tekstuak eta kantuak berrinterpretatzeko. Eta martxoaren 20ean, sendarineko aizpek dute martzana ostatua liluratuko haien kantuekin. Goresmenak oraindik Loraldiko taldeari, Santzaon eta bide edera 2022ko Loraldi Festivala edizioari, neguko ihauteriek bezala eskual kulturaren berpiste simboloa izan dadin. Festivalaren lagunen komunitatea gero eta edatuago dago. 2000 hurbil dira lorazainak eta bigarren urtez lorazain eguna eskainiko diegu. Kultura zaindariak, lorazainak ditugu bidaide. Bidea, bidean bide. Urratsez urrats, segi dezagun sortzen euskaratik eta euskaraz.
euskal kultura gaur aldarrikatzen dugu behin eta berriro, eta horregatik azken usta biltzera atera gara. Edoi Etxarten azken poemak, Jota Martinaren azken kantak, Irati Jimenezen azken gogoeta literarioak, edota Isiar Rozasen azken esperimentazio soinuak. Sormenetik haratago joateko gogoa ere badugu. Horregatik, sormena interpretatzeko ikusle kluba ere antolatu dugu. Euskal Herriko antzerkizaleen elkartearen ekimena da, eta loraldiak leku egin dio. Zer den ikusle kluba? Ikusle kluba EASetik, Euskal Herriko antzerkizale elkartetik martxan jartzen ari garen proiektu pilotua da. Proiektu hontan, helburu nagusia, Euskal antzerkizaleok elkartopatzeko guneak eraikitzea da. Bai? Non antzerkian inguruan gogoetak, hausnarketak, elkarrizketak izan ditzakegun modu teoriko naiz praktiko jostagarri batean. Kasu hontan, loraldiaren barruan, Miraadi Eulalia abaitua antzeslanaren inguruko ikusle kluba bultzatuko dugu. Animatu zaitez. Martxoaren 20an, igande goizean, bermuta hartzera gonbitea luzatuko dizuegu. Saloa Ipinaren arte plastikoarekin eta Sendarineko aizpen herrikantekin uztartzen den dastaketa. Orain dela 40 urte bezala, gaur ere Juan Carlos Egillorren Bilboko estanda irudikatu nahi dugu. Hautsi da Anforaren kolas hartan Bilboko hiri ikurrak lehertzen ziren. 20 egunez, loraldiak Bilbo hiria estandaraziko du. Kultura garaikidearekin bat eginez, ohiko estereotipoak birrinduko ditugu. Loraldia festibalak gaindituko ditu iraganaren mugak eta bide berritzaileak zabalduko ditu. Euskaratik mundura. Martxoan, loraldiaren aroa baita. Gerorik balego, entzun halko nuke txorien kantua paseatzen dudanetan. Gerorik balego, ikusi halko genuke nola darabiltzan haizeak, zuhaitzen arramak bere esku artean. Besarkadarik izango litzateke, gerorik balego. Noizkoa du orainak, iraungitze data. Zenbat galderak abitzen dira geroan, eta erantzunen bat jaioko alda, orain ernaldutako galdera bakar batean.